Kaixo, seia eta esplikatukoet. Bueno, entregan pixka testu ingurua jarriet, ikasleken bilaketa estrategiak bi erronkan landu eta justifikatu ditut nola inditeun laburpenen, bai? Eta, bueno, hirugarren erronkan, ja beharko genuke adimen artifiziala erabili informazio eraginkorrak iteko. Orduan, hiru erronkan testu inguruen azaldueten bezala eta bideo honen bukaeran azaldukoeten ariketa batzuk landu beharko ditugu horren bitartez, eta, bueno, Flipped Classroom metodologia erabilita, ideia da bideo hau ikusita modu asinkronon ikaslek, beraiek gai izateko zuek proposatutako ariketa egitea eta ondoren erronkai erantzuna emateko ariketak egitea. Orduan, bideoai dagokionez, bueno, zer da adimen artifiziala, ezta? Orduan, adimen artifiziala da makinak giza adimena imitatzea albidatzen duen teknologia bat da, eta, bueno, ikasteko arroize hitzeko eta erabakiak hartzeko gaitasuna duen sistema bat da. Orduan, hezkuntzan, ikaskuntza pertsonalizatua eta informazio bilaketa eraginkorrak iteko lagunduko igu, bai? Eta gero adibidez estetikako sektoren, simulatzaiek adimen artifizialekok dauzkau eta irudin ikusi aldan bezala, badiez makillaje baten froga itea albidetzeigu, hile aldaketan bati nahi badeu kolorea edo mozketa simulazio bat iteigu nola geratuko zitzaigun, eta horretarako erabiltzea batik bat. Eta, bueno, zertarako erabiliko genuke? Lehen aipatu bezala informazio eguneratua eta fidagarria lortzeko, gero informazioi azkartasun batekin, ez? Askotan gai baten ingurun ez dauko informazio askoz, beste bilatzaile batzuk erabiltze baiteu iragazi eta denbora asko behar deu informazioi aztertzeko, orduan lagunduko igu hortan, eta, bueno, eta gero bezeroei behi da gure sektoren, azken joerak eta azken tratamentu berritzaien inguruko informazioa emateko. Eta zergaitik, estetika sektorea oso vanguardista eta oso azkar aldatzen nahi da, orduan beti hon behar du azken joerak eta tratamentuk jakinda, eta bezeroai, bueno, beti aholkularitza hori ematea komeni zaigu. Orduan, bilaketa tradizionaletan, gehienetan Google, DuckDuck bezalako bilatzaiek erabili izan duiteu, ez? Eta, guk aukeratze genuen hitzgakoa eta gukin bar genuen lan guztia iragazi, eta gero artikulu ezberdinen arten konparaketakin eta gehien gustatzeiguna aukeratu. Eta, hemen suertatze zaiguna, adimen artifizialakin, galderak ingo izkiula eta sistemak erantzunak emango izkiula. Eta galdera horiek edo agindu horiek zer dira, promptak izena du, bai? Orduan, horiek dira, tresnei emate izkion galderak edo aginduak, eta hoi da, galdera on batek erantzun on bat jasotzea albidetzeula. Orduan, prompt on baten ezaugarrik zein litzateke, oso espezifikoa izan behar du. Orduan, zer bilate deun, adibidez zehatz bat behar deu, makillajeko 2008 besteko azkon joerak. Gero hitzgakoak, adibidez radiofrekuentzia, manikura semipermanentea, azkenen zikloakin eta gure sektoreakin lotutako hitzgakok eta teknikok erabiltzea albidetuko egu bilaketa hobega bat iten. Gero testu ingurua, adibidez higiene eta segurtasuna Espainiako taktuajen araudian. Araudi bat edo dekretu bat edo zehose balin badao hoi estipulatzen duna, testu inguroi jartzeak lagunduko dugu bilaketan. Gero, formatua. Zen nahi dut, testu bat, hausnarketa bat, laburpen bat, zerrenda bat, pixkatze formatotan ematean nahi dut eskatu duten agindu hori. Eta hemen, adibide batzuk jarritut, baina hurrengo diapositiban ikusiko iteu prompt hauen erabilerak, baina izaten nahi da. Zein dira 2025ko gabonetarako nahilar diseinuen joerak, zerrendatu. Pasakoet, hurrengo esplikatuko etelako. Orduan, ze adimen artifizialeko tresnak erabili ditzaizkeu? Alde batetik, eukiko genitun adimen artifizialeko bilatzaiek, bai? ChatGPT, Gemini, DeepSeek izan daitezkela, bale? Orduan, testu bidezko galderak iteizkieu eta erantzun zehatzak lortzeko tresna erabilgarrik dira. Eta Geminin kasun, testua eta irudiak sortzeko eta informazioa bilatzeko gai da, hor ere ez eta ipatu, baina kopilot ere aukera berdina emango liguke, irudikin ere
adimen artifizialeko irudik sortzeko, bale? Eta hoi, adibidez, bilatzaile hauetan halko genuke jarri. Zein dira aurpegi garbiketarako azken teknika berritzaileak, bale? Orduan, bueno, froga egiten hasiko ga, hemen ChatGPT irikiko deu, esteka daukau, bale? Eta irikiko deu ere DeepSeek, eta biai, agindu berdina emango jau, orduan hemen, zein dira berritzailenak, orduan kopiatuko deu, eta hementxe, vale, permanecer sesión cerrada, vale, jarriko deu, ez dugu erregistratzeko beharrik, vale, eta DeepSeek beste bilatzaileen sartuko gea, eta hemen agindu berdina idatziko jo, vale, kopiatze jau, eta bueno, hemen adibidez, zein dira azken teknikak, hidrodermoabrasioa, ultrasoinu bidezko garbiketa, LED argien terapia, vale? Zer da, ze abantaila dauzkan, krioterapia, vale? Ez errendatzen dijoakit behantzako zeintzuk dian. Eta nik esatet, bale, eta jakiteko informazio fidagarria dan edo ez, galdetuko jot. Zein iturritik jaso duzu informazioa? Bai, ze beha izaiz errendatzen eta nik aldetesan. Oiola da, ez da hola, bale? Bueno, konturatze bagea, hemen batzuk aizaizkia izendatzen, baina ez dira web horrik ez daude enlazatuta artikulo batei, edo ez dao, ez, behak jarrizkia ze informazioa dar erabilitun, baina ez da zehatza. Nik bibliografia osatzeko nezingo nuke jakin zehaztasunez nundek datorren datuik. Bai? Baina bilatzaile bezala oso eraginkorra da. Eta joango banitzake DeepSeekea, berdina nik eman diot, eta biomekinaika garbiketa dupla, garbiketa magnetikoa, garbitzaile enzimatikoak, orduan, bueno, bi bilatzaileen arten ikusi aldet emaitza galdera berdina inda pixkatez berdina dala. Orduan, bueno, horrekin gelitua izan zalantza zein da niretzako baliagarria goa, zein izan daiteken informazio eguneratu goa, bai? Eta, bueno, hortako ikusiko dugu ze estrategia erabili aldituten ikusteko daukaten informazio guztiontatik iragazita zeinekin gelditu alna izen. Orduan, fidagarritasuneko informazioa eta iragazteko, bueno, Bing AI, Microsoftek daukan aplikazio bat da, eta Perplexity erabili alditu, bai? Orduan, Perplexityk erantzun zehatzak ematen ditu eta iturriak aipatzen ditu, bai? Eta Bing AI bilaketa tresnak webgune fidagarritarako informazioa eskaintzen du, bale? Orduan, bueno, kasu honetan, adibidea jarriko jauna da estetika sektorean 2025ko joerak zein dian bilatzeko, bale? Orduan, bi aplikaziok irikitzeko agindua emango jau. Eta hemen ikustetena da, bueno, hemen jarriko jot, bilatzeko, vale? Eta hemen Bingen daukat bilaketak iteko, vale? Adimen artifizialakin, vale? Orduan hemen, bueno, hemen kopilotea juntzait, vale? Eta hemen ja ikustezue, ja dauzkat hemen iturri fidagarrekin, vale? Nundikan datorren enlazatuta jartzeit. Hemen ere, vale? Informazioa, vale? Honea jute banaiz. Eta horraldet adimen artifizialakin, hemen, bilatu. Vale? Eta bilatzeizkia behak ze aukera dauden. Adimen artifizialakin, vale? Kopilotere daukat hemen, aukera, vale? Sartzeko, eta hemen adimen artifiziala idazte jot, vale? Eta lehen indian bezala, emateit azalpena. Orduan, informazio bilaketa estrategiak erabiltzeko balio egitze honek, erraminta honek, vale? Kopilot eta Bing ia dena daukan astuta, vale? Eta hemen konturatze bat zeate, pues, daukagu gutea iturria. Eta emangoit artikuloa, vale? Orduan hemen alditut ikusi ze iturritatik hartuta dauden informazioa. Eta berdina ingo bagenuke Perplexitykin, hemen
azalpena emateaz gain adimen artifizialakin ikusi alditut iturri ezberdinak horren ingurun, hemen fuentes emate baiot. Ze iturrikin lotzeitu nik indako bilaketak eta nik juten naiz pixkat iragazten, eta gero ze galdera egon daitezken erlazionatan nik galdetuetenakin agian intereseako izango zaizkianak, bale? Orduan, behin hau esplikatuta, erramientak hemen estekak daude eta ariketak iteko albidetzea estek hauen bitartez itea frogak ondoren proposatutako ariketetekin, bale? Eta, bueno, zertako dan informazioa egidaztatzea, hasieran ikusi deun bezala bi iturrik informazio ezberdina eman digute eta agian informazio desegokia, gaizki egituratua, aldu eman informazio bat agian lanak ez duna eskatzen edo ez dakigu ze urtetakoa izan daiteken. Orduan, hortako hemen jartzeten bezala Bing AI eta Perplexitik iragazi ingo deu, ikusiko deu ze urtetakoa dan, ze webgune ofizialetatik datorren, aldizkari espezializatu bat, egilea eta argitarapen data eukiko ditu, bai? Eta, gu gero hor dago beti gure pentsamendu kritikoa eta gure kriterioa estetikako sektoreko profesional bezala azken hitza guk eukiko dugu. Hauek izango baliabide batzuk lagungarri izango diteunak, baina gure hitza kontutan, gure kriterioa kontutan euki behar dugu, azken erabaki bat hartzeko, lan egiteakon. Bale? Orduan, segurtasun eta jokabide arduratsuei dagokionez, oso garrantzitsua da, ez partekatzea ez datu pertsonalik, ez konfidentzialik adimen artifizialai, bai, eta bezeroen datu basa eta konfidentzialistasuna bermatu behar dugu. Tratamentu kasu baten edo arazo egoera bat balin baukau diagnostiko bat iteakon, inoiz ez dugu bezeroan izena bizena jarriko, bale? Erabiliko ditu datu anonimo batzun arabera informazioa bilatzeko. Bai, eta gero erabiltzai bezala eta sartze ganen, beti ez izena erabiliko dugu eta ikastetxeko kontuakin erabiliko ginituzke erregistroa eskatzei buten kasutan aplikazion batek, bale? Momentuz hauetako denak bersio libreakin sartu naiz eta ez genuke beharko. Orduan, ondorioak izango liake, informazio bilaketa ikusi duen bezala eraginkorrak eta pertsonalizatuak egitea albidatuko egutela, gero estetika sektoren informazio oso eguneratua eta aurrerakoia lortu halko deula bezeroan beharrei erantzuna emateko, baina beti ere kontuan eduki behar deu arduraz eta pentsamendu kritikoa eta jokabide arduratsuk eukitzea. Eta orduan, urrengo pausoak bideo hau ikusitakoan izango zen ikasgelako proposatzean ariketa praktiko egitea adimen artifizialeko tresnak erabiliz, bai? Eta gero badatoz bezeroak hirugarren gure erronkan, eskatzean da entregable bezala bezeroen protokologitak, zerbitzu karta eta agenda eredua sortzea adimen artifizialaren laguntzaz. Azkenen ikasturteko azken erronka da eta eskatzean da edukiak maila bat eukitzea eta sakontasun bat. Gaina bezerokin elkarlanen nahi gehala, azken joerak eta azken zerbitzu karta aukera eskaintzeko asmoz. Mila esker.